bizitza pairatzen ari gean egoera oso larria dalako, eta zerbait egin beharra zegoelako konturatu daitezen ez diela gauza kondo egiten ari, eta horrela ez dugula aurrera jarraitu. Manifestazio egia esan jendetza inguratu da, eta oso oso pozik gaude. Eta gure bizibidea, eta gure langileen bizibidea batera jola etzaiela erabaki dute. Eta ez ezagutena esan, dirurik ez dagoela. Abiadura handiko trenarentzako eta gobernukideen soldatak igotzeko badago ez da entzun jaina, eta Donostia metroa egiteko eta irna